azalduzen un 28 milioiko operazio baten arira 20 milioi euroko desfasea ote dagoen tasazioa etzalako egin erraniko operazio baten arira, gaur berretxe egin dezu eta bueno, ba, gehienak asaldatu egin dira. Bueno, egoera horrenan arira ze kontatu dezakezu? Ba, horren arira kontatu dezakegu ja tasazio ileketan egin da daudela eta ja onartuta daudela administrazio kontseilun eta beraz ja indarrin daudenak eta aldun dien bertan ere bai. Eta beraz pixka bat hitz egiten ere horren ondorioz, ba, 21 milioi euroko galera bat izan duela etorlozuda publikoek, hain zuzen ere aldun dien adan soziade publiko honek, ba, bere garaien egin ziren zagerozketa batzuk oso gaindimentzenatuta zaudelako, eta pues, bueno, bere horretan zazazio batzuk egitea, eta tribunalak hain zuzen ere zatutako neurriek eskautako horren arabera eman dugu pauso horretan, ba, neurri hori hartza iritsi behar izan degulako. Neurri horrek ez du, bai zuzen, kiebra egoera batea eraman, baina egia da oso gora larri nutzi dula, ze bere garen aldundiek jarritako 21 milioi euro bagaltzi suposo hau izan du, eta iruditzen zaigu, ba, gaina galera hori zuertatzie, ba, zarosketa 28 milioi euroko lur bat erosi zalako, ba, inongo tasazioik egin gabe, eta iruditzen zaigu hori, gutxienez, ba, politikoki, ba, oso larri edan, ba, egoera eta bilakaera baten horrin aurkitzen gehala, eta zentzu horretan ba, horren inguruko bazalpena ekematea aturrega batzaren uzida. Aipatu duzu gakoa tasazioa dela, aldundiak egin izan balu, legez kanpokoa litzateke, sozietate publiko baten bidez egin zen, bueno, horrek badauka bere garrantzia, ezta? Ba, irutzen zaigu baietz, irutzen zaigu neurri horretan zuze publikuek ez diela, ez zuzen ere, administrazio batetan hartu berreko neurriek ekidin alizateko sortu berreko sozietatik, ez da? Sozietate publikoek izan behar diren bat laguntza eta ekarpen egin alizateko administrazioek batzuta suposatzen duen arazuetik, baina horrek ezin du inoiz izan, eta gutxi horrelako operazioetan izuzen ere ekidin alizateko, ba, administrazio bati legez ez egiten zaizkon neurriek ez betetzea, ez? Administrazio bati normala da bezala iruditzen zaigu, legez ala derrigortuta dago, horrelako erosketak egiten dieni tasazio bat egin beharra badauka, ze bestela, pues, bueno, nahi diru publikoa arrisko jartzeko zabat izango luke, egora bat izango luke, baina sozietate publikoek ba, biabilitate plan ba, batzuen arabera justifikatzeko aukera zuenez, ba, iruditzen zaigu ba, hor erabaki oker bat izan zela, eta iruditzen zaigu gaina ba, garai horretan ere jakineko esan erosketa bat egiten dela, ba, betzula balio, inondik inoa hor plantatzen denak, ze bere garai horretan ere, ba, bai promotorik pribagoak eta Eusko Jaurlaritzako eta hori bidet eta hainbat entitatek ere garbia diazten zutelako, ba, lur horiek ez zutela hori balio eta daukagu horren demostrazio bat, hain zuzen erogurti guzti hobetan, ba, promozio hori ez dalako aurre eman, ba, hasieratik ba, bidera zinezalako, hor plantatzen da lur horien balio gain dimintzen atu hori ez da.